Kaixo, kaixo, nire izena Arani da eta gaurko klasean eragiketak zenbaki arruntekin ikusiko ditugu. Aurrera ba! Txikitatik eragiketa errazak egiten egon gara. Gehiketak, kenketak, biderketak edota zatiketak. Baina orain, pixkatxo bat zailtzen hasiko dira. Hauek danak konbinatzen. Horretarako garrantzitsua da eragiketen hierarkia jakitea. Eragiketen hierarkia edo ordena, bai? Lehenik, parentesiak edo kortxeteak eragin behar dira. Gero, erroak edo potentziak. Hirugarren posizioan, biderketak eta zatiketak daude. Eta azkenik, gehiketak eta kenketak. Hurrengo diapositiban, ariketa errez batzuk ikusiko ditugu. 3 gehi 5 bider bi, ariketan lehenengo egin behar dugun pausua biderketa izango da. Orduan, 3 gehi 10 geldituko zaigu. Hurrengo pausua gehiketa egitea da eta 13 ematen du. Bigarren ariketan parentesiak kendu behar dugu. Barruan dagoen gehiketa eginez. 8 ematen du, 8 kenbi, 6. Azkeneko ariketan, parentesiaren barruan dagoen batuketa egin behar dugu. 4 gehi 2, 6 ematen du, 6 bider 3, 18. Eta praktikatzeko 3 eragiketa hauek zuen kuadernoan egin dezakezue eta erantzunak komentarioetan jarri. Animatu zaitezte! Eta hurrengo bideoan, eragiketak zuzenduko ditut eta zailagoak diran beste batzuk egingo ditugu. Beraz, bideoa gustatu bazaizue, ez ahaztu harpidetzea eta like ematea. Ikusi arte! Aio!